Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 berrogeita 7 minutu igaro diren honetan, Realak eta Manchester Unitedek anoetan jokatu duten Europa Ligako final zortzirenetako joaneko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Norgehiagoka bana amaitu da eta honen bestez dena irekita geratu da datorren astean Old Trafforden jokatuko den itzuliko norgehiagoka horretarako. Analisian sartu aurretik, gogoratu ezagun, batetik Realak lau eta galdu zuela ligan Bartzelonaren aurka, Montjuiken, Unitedek berriz, Old Trafforden jokatu zuen Fulamen aurka FA Cupeko norgehiagoka, eta hauek ere galdu egin zuten, naiz eta 80 minututan bana berdindu 3 eta 4 penaltien ostean. Beraz, bi taldeak dinamika negatiboan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta Imanolek eta Ruben Amorimek honako amaikakoen aldeko apustua egin dute. Batetik, Reala Remirorekin irten da ATP-an, 4-3-3ko sistemarekin, Elustondo jokatu du eskuinegaletik, Haienek ezkerregaletik, Ager eta Zubeldia izan dira atzealdearen erdialdean, Turrientese jokatu du gaurkoan Martin Zubimendiren lekuan, egia esan ez usteko nagusia Turrientesena izan da gaurkoan, ez zuen ia inork espero gaur Beasaindarra titular izatea, eta are gutxiago noski Martin Zubimendiren lekuan, Brais eta Susic izan ditu volante moduan laguntzaile zelai erdian, eta goian Take Kubok jokatu du eskuinaldetik, Barrenetxeak ezkerraldetik, eta Mikel Oyarzabal izan da puntan. Manchester United berriz, 3-4-3ko sistemarekin irten da, Amorimen taldea Onana izan da ATP-an, atzealdean hiruko lerroan Mazraoui ezkerraldetik, Delait erdialdetik eta Joro eskuinaldetik, ondoren apur bat aurreratuago, baina baita ere hegaleko atzealdeko jokalariak diren bi jokalari, ezkerraldetik Dorgu eta eskuinaldetik Dalot, zelaierdian Casemiro eta Bruno Fernandes izan dira, eta goian eskuinaldetik Garnacho, ezkerraldetik Zirze eta goian Hoglun izan dira. Beno, partida hasieratik ikusten zen bi taldeak fisikoki lehenik eta behin ez zeudela oso ongi. Talde batek eta besteak baloia hartzen zuenean apenas, joaten ziren gora bi taldeak, Reala presioan orokorrean nahiko ahul ikusi dugu lehenengo zatian, eta esango nuke, naiz eta baloiaren jabetza orokorrean Realarena izan den, partidak ez duela jabe zehatzik izan, ez? Eta beno, apur bat lehen zati aspergarria izan dela esango genuke, ez da apenas aukerarik izan, garbienak Manchester Unitedek izan ditu, baina hauek ere ez dira bat ere garriak izan, baina Realak batez ere asko sufritu du, ikeragarri sufritu du Delaitek, Mazrauik eta Jorok atzealde horretatik ipintzen zituzten baloi luzeekin, askotan badakigu Realak behar bada atzealdeko lerro hori nahiko aurrean ezartzen duela, eta horrek askotan arriskuak hartzera ere eramaten zaitu. Ikusten ari gara esate baterako Bartzelonari zer gertatzen ari zaion, joan den urtean gertatu zitzaion Txapeldunen ligan esate baterako, atzo gertatu zitzaion Lisboan, eta askotan ongi irteten zaizun planteamendua da, baina gero zaila dena, 80 minututan konzentrazio hori mantentzea, eta atzealdeko jokalari guztiek hierarkia hori mantentzea. Kontua kontu, minutuak aurrera joan ala Realak ere hobetu du, egia da garrantzitsuak izatera deituta zeuden jokalariak ez direla asko agertu, beste behin ere Mikel Oyarzabalek parte hartze handia izan du jokoan, pixkanaka, eta hori albiste oso ona da Realarentzat. Mikel Oyarzabal ari da, jokoa berreskuratzen, ari da berriz ere joko kolektibo horretan parte hartzen, eta hori Realak demoraldiaren zati garrantzitsu honetan inolako zalantzari gabe eskertuko duen zerbait izango da. Manchester Uniteden Holun izan da, behar bada lehenengo zatian arrisku gehien sortu duen jokalaria, ez Dalot, eta are gutxiago esango nuke Dorgu ez dira erasoan asko agertu, behar bada Dorgu apur bat gehiago lehen zati horretan, baina orokorrean ezer gutxi egin du Unitedek ere. Casemiro oso mantso ikusi dugu, benetan ikeragarria da, Brasildarrak egin duen beheraldia
eta United bagenekien, ez zegoela ondo, baina hala ere ikusten zen, baloi luze horiekin min egin zezaketela, hor une batean dorguk ere min hartu du, eta anoetan geundenok behintzat ikusi dugu, Ruben Amorimek eskuak burura eraman dituela, izan ere Manchester United gaurko honetan zazpi ordezko jokalarirekin aurkeztu da anoetara, pentsa zazpi hutsaren urrengoa da, eta benetan hor arazo handiak zituen taldea osatzerako garaian, baina azkenerako lortu dutela esan daiteke emaitza positibo bat ateratzea. Lehen zati hausna amaitu da, esan bezala realean garrantzitsuak izatera deituta zeuden jokalariak presentzia gutxi izan dute, orokorrean atzealdean arazotxo batzuekin, batez ere baloi luze horiek bizkarrez eta hartzerako garaian, epailea ez dugu esan, baina epaile gaurkoan ere zer esana izan du, beste askotan bezala, Iban Kruzliak izan da, Paul Van Boekel izan da barrean, orokorrean norgehiagoka ongi eraman du, inolako arazori gabe eta inolako polemika nabarmeni gabe, eta bigarren zatian, Reala apur bat lehen zatian bezala, ez txispa gutxirekin sartu da, vertikaltasun gutxi ikusi diogu gaurkoan Imanolen taldeari, esango nuke apenas eduki dutela vertikaltasunik, lehen zatian aukera garbirik ezin sortu zibili dira, bigarren zatian ere berdin sartu dira, naiz eta askotan Uniteden atzealdeko lerroa usteko gaitasuna bazeukaten Kubok eta Barrenetxeak, baina gaurkoan egia da Lukas Susicek ere ez dituela zulo asko izan bere aurreko jaurtiketak egiteko, eta azpimarratu nahiko nuke Beñat Turrientesen norgehiagoka. Gaurkoan ez zuen bat ere zeregin erraza, izan ere Martin Zubimendi bezalako jokalari bat ordezkatu beharra zeukan, eta oso ongi egin du lan hori Beasaingo Markesak, eta hor askotan berak hain kutxuna duen baloia ateratzeko eta baloia oinetan duela aurkaria kanporatzeko modu hori erakutsi du lehen zatian, baina egia da bigarrenean apur bat desagertuago ibili dela. Eta esan dugu Realak ikeragarri sufritu duela bizkarrera botatzen zizkioten baloi horietan, bada 57. minutuan Dargek lehen zatian ia min hartuta egon den jokalariak, Garnatxori eman dio baloia, honek aldaratzea berriz ere hartu, Zirzeri atzera pasa eta Zirzek Remiro apur bat bere lekutik kanpo zegoela, lehen gola egin du. Baldekada urrotz izan da hori Realarentzat, sekulako zaplastekoa jaso dute hor txuri urdinek, baina jarraitu beharra zegoen, United etzen askoz ere gehiago izaten ari, eta berriz ere jokoaren ekimena Realarena izaten hasi da. Manchester Unitedek egia esan behar da, ez duela jakin, emaitza defenditzen, eta 73. minutuan aldaketa bikoitza egin du Imanolek, kasu honetan Elustondo eta Turrien deskendu ditu. Elustondoren partida, nahiko irregularra izan dela esango nuke, azken partidetan ongi jokatzen ari zen, baina egia da gaurkoan azkenerako min hartu duela, min hartuta aldatu behar izan du Imanolek, lehenengo zatian jada Jon Mikel Aramuru ikusi dugu berotzen, eta nik esango nuke bigarren zatian Jon Mikel Aramuru hasieratik atera behartzuela, Aritz Elustondo ez nuen bat ere fin ikusten, eta imatean golaren errua ere hortikan etor daiteke, izan ere sekulako zuloak utzi ditu Manchester Uniteden golean Realak. Eta Beñat Turrientesek ere, bi Beasaindarrek utzi dute zelaia, eta partida ederra egin du esan dugu bezala, oso ongi aritu da, oso fin, eta benetan Imanol konbentzitzeko moduan, eta Barrenetxea ere kendu du. Barrenetxea, esan dugu ez dela asko agertu, gaurkoan ez da bere eguna izan, ez die izkin egin aurkariei, eta atzealdean berreskuratu beharreko baloi horietan eta fin ibili dela esango genuke, baina erasoan bere zeregin nagusian ezin izan du gaurkoan Dalot gainditu. Eta Aramuru, Marin eta Oskarson irten dira, Aramururen partida ona izan da, esango nuke atera denetikan Manchesterrek apenas erasotu duela bere egaletik, aurrera egin behar zuenean ongi egin du aurrera, Marinek ere, beti bezala lanean fin aritu da, ez aparteko presentziarekin, eta Oskarson Oskarsonek gaurkoan presentzia izan du, txarrerako, gero
aipatuko dugu partida amaieran, baina kontu aldaketak iritsi eta 4 minututara Realak kornerra ipini du, Realarentzat aurtengoan kornerrak ez dira, arrakastatsuak izaten ari, baina gaurkoa bai izan ere Bruno Fernandesek eskuarekin eman dio baloiari, hasiera batean epaiak ez du ezertxo ere adierazi, baina gero barrean baieztatu diote baietz, begiratzera joan da, adierazi du Realarentza sekulako albistea zen eta 70. minutuan Oiartzabale kapitainak ez du arkatu Onana Maisuki ezkerrarekin gaindituz. Realak gol honen ostean egia da, ez duela aurrera pauso nabarmenikan egin, Unitedek 78. minutuan Garnacho kendu du eta Eriksen sartu, jada apur bat emaitza mantentzea zuen xede Amorimek, emaitza ona zen, esango nuke Unitedentza, jokoa eta abar ikusi da eta kontuan izan da itzuliko norgehiagoka Old Trafforden izango dela, eta 81. minutuan Takekubo kendu du Imanolek eta Xeraldo Becker sartu. Takekubok gaurkoan izan ditu arean eta jokaldi batzuk, baina ez du asmatu Japoniarrak hor nik esango nuke batzuetan ere bazuela apur bat barnerago sartzeko aukera eta jaurtitzekoa, kontu gaurkoan ez du asmatu Kubok eta, hala ere erakutsi duzen olako jokalaria denez. Eta Becker sartu da eta Beckerrek bai, minutu honean sartu duela esango nuke Imanolek, Aranburuk sartu dizkio pare bat baloi sakonean erraz irabazi dituenak, eskuinaldetik jokatu du gainera bere leku kutxunetik, eta eroso ikusi dugu Becker, sekulako 2 baloi sartu dizkio horri Oscarsoni azken minutu horietan, baina Islandiarrari batean gehiegi zabaldu zaio baloia, bestean Onanak sekulako esku atera du, aparteko eskua izan da, benetan indar handia erakutsi du Onanak, eta ondorioz, Xeraldo Beckerrek partida ona egin du, minutu ona jokatu ditu, baina arrakastari gabe. Eta minutuak aurrera joan ala, 88. Susic kendu du Olasagasti sartzeko, zalantza zegoen Susicek jokatuko zuen, jokatu du azkenerako, partida erra jokatu ere, gainera gaurkoan kroaziarrak, baina ez du zulorik bilatu, saiatu da hor baloiak gidatzen eta jarrera ona erakutsi du, baina gaurkoan arrakastari gabe beste asko bezala, eta Joro eta Zirze ere kendu ditu Unitedek, kasu honetan Lindelof eta Collier sartzeko, Jororen norgehiagoka, atzealde horretan baloi asko sartu ditu gora, sakonean Manchester Unitedek etekin ateratzeko zuen asmoa horrekin edo, eta Zirze golegile izan da, egia esan Unitedeko jokalaririk onenetako bat, esango nuke Jolunekin eta Bruno Fernandesekin batera, baina orokorrean hauek ere ez dira asko agertu. Honen beste ez bana amaitu da, norgehiagoka, esan bezala Realak aukerak izan ditu bai, baina azkenerako berdinketa batekin konformatu beharko du, eta Old Traffordera, egia esan, emaitza honekin iritsiko da, beraz gola sartzera derrigortuta daude Imanolenak. Hauxe beraz esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango zuet, bitartan ongi izan agur.